Iepa! Iepa! Kaixo! Kaixo, bai? Ze moduz? Ondo, ondo? Martxan ikusten zaitut, martxa honia. Etxean, atorro, bai? Etxea? Oitxe lanen honez, eta goze pixatekin ja. Gozaltza? Bai, gozaltzea. Orduan noizko turnoa induzu ba? Bai, gau ez indet. Ah, gaueko turnoa induzu. Ostra, eta oin gozaltzea? Oi, kriston gozea? Gau ez. Ba, neu ere Nezutorri? Bai? Bueno, goze, Ostra, lotxagabe xamarra igual, bai? Bueno, bai? dano gara pixa lotxagabe, lase. Vale. Hala. Eskerrik asko. Ez dizut izenik galdetu. Egoitz. Egoitz. Dizuaitz. Egoitz, bueno. Egoitz. Bai, egoitz, asko gezite zaudugu egoitz bezala, mundoztik txiki deitzi ditelako. Txiki? Ez dakitzatik, baina txiki deitzi datezanak, bai? Txiki? Bai. Eta arrazoi ez dakizu? Ba, ez dakit, zu zeustezu. Altura batik? Bai? Altura batik, bai. Vale. Mundu guztia ditzen duzu txiki? Mundu guztik, bai. Vale, eta aspalditik edo? Ba, bai, jaio ginenetik. Jaio zinen ian, txikia zinen? Bueno, gauza bat esanako izut. Hospitalen medikoa sartu zanen, da ni jaio nintzen, da, ostras, bitu ziren gurasoi, nahi bitu ziren, da hemen zeuze pasatzea. Ni gurasoa zer? Guraso txiki dielako, eta ni luze jaio nintzelako. Luzea? Oso luze, 53 zentimetrokin. 53 zentimetro? Orduan mediko esate zuen, opa, hemen, ez zozere faiatzen, hemen guraso txiki dieta, luzea dator. Zenbat urte euskazu egoitz? 35. 35. Eta oin zeman neurtzen duzu galdetu badezak, Pixka gehiago. Bat, 73. Bat 73? Orduan, horrek... Ez esan edo, metro eta amarro zinezela bizitza oson. Bueno. Hoxetu gau data. Berdin ikutzen du lurra. Berdin. Bai zu, bai nik eta bai 2 metroko, ez da? Bai, hori da. Asi karrazo gabe. Vale. Jarri hemen da, ontsi atako izute nik gosaltzeten gozari, bai. Ontsi dator. Eskerrik asko, txiki. Bueno. Apa, txiki. Jarri lasai. Tak, jafia? Bai, jafia. Hau, gero, Nego ordenen dijo hau. Ordenean? Bai. Vale. Lau eta lau niretzak. Esan diazu ordena daola. Bai. Vale, hemen ikusten dut. Tostada gazia. Tostada gazia, aguakateakin eta... Eta jor guridazpikokin. Eta tostada bat. Gozoa, mantekila pixkat eta mermelada. Vale, gazia eta gozoa. Hori da. Zerekin hasi behar da? Ni gazikin hasten ez beti. Gaziakin, zergatik? Ba, gero gozoa, gozoa izateko. Zuk diosuna da, lehenengo gazia, ze horrela gozoa... Gozoa da, gero. Gozoago da. Bai, gozoa, gero. Bai, hori da. Lehenengo gazia eta gero gozoa. Lehenengo gozoa jango bagenu, etzen hain gozoa izango. Bai, momentun bai, baina gero gazia ez da ikusten. Ja, beraz. Lehenengo gazia, bai, eta gero gozoa. Punto. Eta hola gozoa, izango da, gozoago. Hori da. Eta punto. Eta punto. Eta punto. Hemen bai. Etxe honetan nola da. Eta punto. Hala, venga. Gozoa? Oso ona. Gazia jandugu, beraz oain? Gozoa. Oain, kafia. Gozoa eta gero kafea ez zetin ez guztau. Ojo, gozoa eta gero kafea ez? Ez. Eta orduan zergatik ez dugu kafea hartu eta gero gozoa? Gustatzen zaitelako kafeakin bukatzea gozaria. Osea, kafeak izan bertu azkena? Bai. Vale. Orduan zer? Bueno, gozoa eta gero, jaten ditut, 3 intxaur. Eta gero kafea. Eta gero kafea. Hola, ez duzu kafea hartu gozoa eta gero. Hori da. Baina, esan diazu 3 intxaur. Baina, bakoitzantzat 4 dauzkagu. Bai. Eta bat txarra atatzen bada, se jodio. Bazpare, bat uzten dugu reservan, bankillon. Eta txarra atatzen bada bat, tak. A jugar. Logiko. Txiki, dana da logikoa gozari honetan. Asi, venga. Onatea da. Onatea da. Bigarren ere ona. Eta hirugarren ere ona, niri. Eta ona ere, bai. Eta ona. Garno gona izan dira. Hauek, bihar jokatzeko. Bankillon utziko ditugu. Listo. Eta orain bai, gozaria bukatzeko. Kafea. Kafea. No. Ona. Ontako debo. Ui, barkatu. Sentitzetik gozari hola uste, baina lan txiki badagoet. Lanera? Bai, nezu torre? Bai, torre. Eta berrio lanera? Bai. Txo pixkat, ontxe. Vale. Ojo. Euki pixkat. Eta galatu guztu, ze kristo aida motiko hau. Ojo. Hala, bakoitzan nako bat. Eta hau?
Hori bizkarren jarri. Txiki, esplikatuko jazu zer dano? Hau ditzen da eroso. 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 Hemen ikusi dut? Bai. Eroso.eus. Hori da. Eta? Ze enpresa dau? Ba, bitxu, hau montau zen arrasaten. Bai? Aurreko urteko pandemia hasieran. Txeta janari eramateko ez, ba, restaurantek itxizian momentun da guzti hori. Eta zu, mezu bat iritsi zaizu? Bai. Eta zer esan nahi zuen horrek? Mezu honek esan nahi do, pertsona batek eskatu dola restaurante baten jatekoa. Bai. Orduan gujungo horrea, jatetxera hartuko deu, eta etxera eramango diogu. Vale. Eroso. Etxen dantzako eroso. Bueno, eta guretzat ere, aparatu hauekin, gaik eroso, bueno, erresa dau? Martxa? Nola dau? Vale. Motorra bezala. Vale. Bai? Aita oin? Oin, azeleratu, Bai, penduri bai. gabe. Azelera, venga! Kontu! Bueno, egoitz. Hemen daukagu egoitz edo urretxuko txiki. Aman zabelean zehonean, asko hasi izan. 53 zentimetro arte. Gero zabeletik atera zenean, progresio hori moteltzen joan zen, txiki. Da eskerrak, ze zabeleko progresio jarraitu gazen duen, urretxuko txiki beharrean altzoko handia izango zinake. Beraz, eskerrak. Urretxuko txiki gozari handi. Gozari handi eta ordenatua. Lehenik gazia, gero gozoa, ze horrela gozoago da. Gero kafea ez, kafeak azkena izan behar du. Beraz, aurretik 3 intxaur. Baina badazpada 4 atera, bat txarra aterako balitz. Intxaurra jan eta gero kafea. Txikin gozaria nola jaten den ikasteko, master bat atera behar da unibertsitatean. Bestetik, gaudeko turnua egitetik etorri, gozaldu eta berriz ere lanera. Patineteakin, eta proposamen bat eingo nizuke. Hain gozari honak dauzkazu, zure gozariak ere etxeetara banatzea. Eta eslogana badukat amaitzeko. Gozaldu etxean eroso, lehenik gazi eta gero gozo. Eskerrik asko txiki.